Eguerdi on guztioi. Besterik gabe esan hasteko bertso hauek ez direla enkargua, ez dire enkarguz. Pixka bat nik hartu ditut nire kargu, eta nik uste dut hori importantea dela. Pixka bat gonbidapen hori egin nahi didalako ere jendeari, ez da? Ekimen honi guztiari atxikimendua emateko mila aukera daude, bakoitza beretik, bakoitza bere txokotik, bakoitza bere etxetik, bakoitza bere elkartetik, eta, ea hemendik azaroa bitarte horrelako atxikimendu gehiago ezagutzen ditugun. Eskola ume orori berdin du zein herritan, galdetzen zaio zer izan nahi lukeen handitan. Neurri bereko galderak nahi ditugu karrikan, inork inoiz jarriko ez dituenak auzitan. Neurri bereko galderak nahi ditugu karrikan, elkar bizitza kolokan dena dina alditan. Kultura eta hizkuntza propio baten jabe, baina haiek babesteko eskubiderik gabe. Naiz denborak atzartetik egiten digun alde, iraganaren lezio oro daukagu alde. Naiz denborak atzartetik egiten digun alde, oraina eta geroa gure eskuetan daude. Galderak oinarri baina zalantzatatik urrun, buru jabetza helburu bilakatu dezagun. Galderak oinarri baina zalantzatatik urrun, erronkari erantzuna eman diezaiogun. Denboraren menpe bizi gara gauza jakinean, baina ezerk ez gaitzala muga horrek adinean. Beste inork ezarria bada gure ezina, erantzuteko jadanik badaukagu adina. Beste inork ezarria bada gure ezina, egin dezagun kateak hausteko alegina. Txoria joan ez dadin egobiak ebaki, hori zuzena ez dela mundu osoak daki. Nola ukadakioke geroa herri bati, jostatokiak bihurtu behar aldira lubaki. Nola ukadakioke geroa herri bati, hitza ardezagun eta geurea erabaki. Galderak oinarri baina zalantzatatik urrun, buru jabetza helburu bilakatu dezagun. Galderak oinarri baina zalantzatatik